Zorionak lagunok, zorionak denoi. Bi pailazotxo gehiago Euskal Herrian. Bai, Pupo eta Lore irrien laguna dira. Irria Espainetan, politena jasoz eta politena emanez hasiko ditugu gure txikiak. Elkartasunaren eta herriaren kultura bultzatu behar dugu. Kutsadura, aizu Martin Ber, irria kutsakorra da, baina ez du kutsatzen. Ze kutsadura, kultura porrotx. Eta zer da kultura? Kulturak egiten gaitu eta kultura egiten dugu. Mundua ulertzeko era bat eta munduan egoteko modu bat da kultura. Baita mundu zuzenago baten alde aritzea ere. Kultura edertasunaren aldeko apustua da, eta beste kulturekin elkar ulertzeko zubia. Sukaldea da kultura, eta sehaska, eta amonaren ipuinak, eta askatasun egarria, eta jakimina, Bidaia da kultura. arkua, gezia, eta jomuga. Baguk euskaldunok, badugu hori guztia. Bai noski, guk usain eta kolore berezia ematen diogu kulturaren ostadarrari. Kanta diezaiogun alaitasunari. Apai!